15. Votos en contra, 11. Bozketaren emaitza ikusita, zentsura bat onetsi da, eta Joseba Asiron Saez jauna, Iruñeko udaleko alkate izendatuta. A la vista del resultado de la votación, queda aprobada la moción de censura y queda proclamado alcalde del excelentísimo Ayuntamiento de Pamplona, Iruña, don Joseba Asiron Saez. Jarraian, alkateak, udalbatzaren aurrean, kargu hartuko du, hori dela eta, Asiron jaunari eskatzen diot, nerekin batera, osoko bilkuren aretoko erdigunera hurbil dadin. Arduaz, abetu aurretik, zein. Arduaz, abetu aurretik, zein egin, edo hitza eman beharko duzu, osoko bilkuraren aurrean, apirilaren 18ko 1786 legegintzako errege dekretuaren 18. Artikuluan xedatutakoarekin bat. Previamente a la toma de posesión, debe prestar juramento o promesa de su cargo ante el Pleno, conforme a lo dispuesto en el artículo 18 del Real Decreto Legislativo 781/1986 de 18 de abril. Hitz ematen dut, fideltasunez beteko ditudala Iruñako alkatetzaren karguak, dakartzan bete beharrak eta udalonen arauak beteko ditudala eta bete araziko ditudala. Prometo cumplir fielmente las obligaciones del cargo de alcalde de Pamplona, guardando y haciendo guardar las normas propias de este ayuntamiento.